pixket lehenengo diskoko estiloa bueltaka esango genuke. Azkenin, lehen esan den periodo horren ondoren gainduzken 36 kantu geharrezko lista luziak, eta aukeraren ditun 14 kantu dizkun daudenak, pixket erizpidi jarraitu genitunak izan ziren, pixket teknikoki eta hain zaileko, hain instrumentalki hain garauek izen gabe freskotasune eta entzungarritasune eta melodiei garrantzi emanez. Eta baita koruei, oinean bueltoa netiken koruke beste garrantzia hartu dut aldien, zuzenetan iruro kantatzeu, eta pixket era horta hau kantu iman dio garrantzile. Eta, komposatzea baina lehenengo meloide hautza komposatzeu, eta gero horri daukilon kantu instrumentu hori dana sartzen jutea. Orduan, kantu dio oso meloikoek, hori beti zen da zinean basio gauzai estilo aldetik zaharrek garantzizuna, eta gero, behin meloikotasun hori gero jaztea garatzen, ritmo azkarroekin, hardcore dinak oso azkarra, jende askontzako azkarra hile din horiek, horlako desentea duek, gero pixke makaloke bai, pixke entzungar joinak, eta gero, pixke zuelto gue gerriki zati batzuk, gero, makalo edin beste zati batzuk, gero, horlako zerbait zen ozan. Melodikue, generali hardcore melodiko, baina baita punk rock pixket, eta gero, pixket horza zueltuk baita estilo honen nahiko referentzi iziteana, o oiku iziteana. Hori estilu daukilonez,